Eta berriz ere ongi etorri, bigarren egun honetara. Bueno, utopiarekin segiko dugu, baina helduko diogu utopia ekosozialari. Bueno, lehenik eta behin ohar bat, programa ez dakit pare bat aldiz edo bidali dugun edo karpetan jarri dugun, baina gaurko ordutegia honela izango da orain, Iñaki hitz egingo du, amarterdiak inguru arte, ondoren bizi elkarteko Anaiz Agirre eta Xabier Arluxet, gero atxeen aldi bat, kafe hartzeko, eta amabiek laurden gutxitatik, amabiterdietara, bego uartek hitz egingo digu. Beraz, amabiterdiak ordu bat ingururako bukatuta izango da. Beste programan luzeago jartze zuen, baina akatsa zegoen, bueno, hori jakin dezazuen. Eta beraz, goizontan helduko diogu utopia ekosoziala edo deitu diogunari. Atzo hitz egin genuen zaintzaren utopiaz, eta zaintzaren utopia aukeratu genuen beste aukera askoren artean. Aldiz, utopia ekosoziala nahiko argi ikusi genuen jardunaldi hauetan tratatu beharreko gaia zela. Besteak beste, bueno, gaiak duen pertinentziagatik, gaiak aurrera eraman duen garapenagatik azken hamarkadetan, eta nola joan den aberasten, eta bueno, kontraesanak azaleratzen, eta beste aldarrikapen edo beste borroka eremu batzuekin lotzen, ez da? Ekologia zena, gero sortu da pixka bat, edo lotu da krisi soziala, krisi humanitarioak, eta gauza guztioiekin azken finean lotuta dauden errealitateak direlako. Baina ez horregatik bakarrik, baizik eta usurbilen gaudelako. Eta usurbilen, bueno, ba, usurbildarrek egin dute borroka bat, borroka ekologiko bat, esango dugu, ez? Eta borroka sozial bat, nolabait zero zabor helburu jarrita, atezateko, zabor bilketa programa aurrerakoi, eta benetan eredugarri bat jartzeko, eta gainera erreferendun legal, bueno, legala ez palitz ere behar bat baloiko luke, baina referendun legal batean herritarrek onartua izan zena, ez? Eta nolabait, Gipuzkoan bederen zero zabor proiektu horren edo xede horren bueltan usurbil herri aintzindaria izan da, eta hemen baduten metatua bai pentsamendu bat eta bai praktika bat ere. Egia da, egunez egun erraustegia eraikitzen ari direla. Eta parean ikusten dela nola dijoan azten, ez da? Baina leku erabat pertinentea da gauza hobetaz hitz egiteko. Eta, bueno, gai honi marko eder bat jartzeko zalantza handirik ez genuen izan hori esan, ez da? Iñaki Barzena. Nik eta nire belaunaldiak irakasle izan nuen oso aspaldi eta uste dut ezagutu genuen lehenengo bueno, irakasle ekologista, aktivista eta izan zela, ez? Eta gu beti erreferente bezala, gai hauek, Iñakik, ez da. Bueno, gaur egun EHUne zientzia politiko sailean ikertzaile da, eta irakasle katedraduna, parte hartu ikertaldeko koordinatzailea, eta eman ikerketa prestakuntzarako, bueno, talde irakasle eta ikerlari talde handi bat, eta interesgarri bat biltzen duen taldeko kidea ere bai. Eta esan bezala, beti ekologiaren gaian ikusi dugu, bai ikertzen, bai irakasten, bai aztertzen, eta baita ere aktivismoan. Eta ekologiarekin batera, ba, uste dute bere pentsamendua eta bere praktika garatzen joan dela, ba, beste hainbat elementurekin lotu arte, izan liteken bezala, internazionalismoa edo feminismoa edo sozialismoa, eta bueno, ba, bera jarriko digu marko bat, ez da? Nondik hasi edo nola pentsatu edo ze elementuri heldu diezaiok egun esateko. Beraz, ne duzune. Ba, egun on guztioi, eskerrik asko Lorea. Ba, bai, horre diapositiba hortan ikusten, bueno, ez dago Usurbil. Hori da Getxo. Hori da Portugalete eta Getxo bitartean Ebaristo Txurruka, ingenierioak egin zuen aurkikuntza bat. Odi bat markatu zuen Bilboko itsadarretik barrura eta kanpora ateratzeko, eta orduan bere omenez egin zuten estatua hori, ez? Eta ikusten duzuen ez hor zientziak, gizakiak, teknologiak garaitzen du natura, garaitzen du nolabait etzaia, ez?
Horrela dago, ez? Eta bai, igual usurbileko argazki polit bat ipini beharko neuke, baina bueno. Eta loreak ez du esan duen bezala, bebai nolabait ikuspuntu dikotomiko eta batzutan eskizofreniko hortatik biltzen gara, ez? Nolabait beti kontatzen dute unibertsitatean askotan entzuten dugu, ba, zuek esaten duzuen kontu horiek dira wishful thinking. Zuen gurutazioak nolabait errealitatetik kanpo daudenak. Eta mugimendu ekologistan askotan ere bai, gertatzen dena da kontrakoa. Ekologistek dute, ba, zuek akademikoak, zuek ikerlariak, zuek burgeseri erdiko, horiek, pertsona joiek hor zaudete unibertsitatean oso lasai, baina ez duz, bueno, ba, horreta mugitzen gara, ez? Ni gaurkoan, arazo tekniko batzuk daude, argazki batzuk ez dira ikusten, baina berdin. Nahi nuke hasi asko miresten duten pertsonai batekin. Eta da, Uruguaiarra, nik txapelketa, mundu txapelketa honetan nahi nuen Uruguai irabaztea, baina ez da posibili izan. Dena den, Galeanoren olerki bat ekarri dut, eta nahi dut lehenengo lau minututan, alba dut, ipiniko izuet, baina, bueno, bai. Ipiniko izuet bere hitzekin, eta disfrutatuko dugu, pentsatzen dut disfrutatuko dugula, tartetxo, haber entzuten dan, ez da entzuten. Ez da entzuten, a ber, aldugu ipini. Bai. Pianoa entzun behar da. Ez. Lehen entzun dugu, ¿Qué tal si deliramos por un ratito? ¿Qué tal si clavamos los ojos más allá de la infamia para adivinar otro mundo posible? El aire estará limpio de todo veneno que no provenga de los miedos humanos y de las humanas pasiones. En las calles los automóviles serán aplastados por los perros. La gente no será manejada por el automóvil, ni será programada por el ordenador, ni será comprada por el supermercado, ni será tampoco mirada por el televisor. El televisor dejará de ser el miembro más importante de la familia y será tratado como la plancha o el lavarropas. Se incorporará a los códigos penales el delito de estupidez que cometen quienes viven por tener o por ganar en vez de vivir por vivir nomás, como canta el pájaro sin saber que canta y como juega el niño sin saber que juega. En ningún país irán presos los muchachos que se nieguen a cumplir el servicio militar, sino los que quieran cumplirlo. Nadie vivirá para trabajar, pero todos trabajaremos para vivir. Los economistas no llamarán nivel de vida al nivel de consumo, ni llamarán calidad de vida a la cantidad de cosas. Los cocineros no creerán que a las langostas les encanta que las hiervan vivas. Los historiadores no creerán que a los países les encanta ser invadidos. Los políticos no creerán que a los pobres les encanta comer promesas. La solemnidad se dejará de creer que es una virtud. Y nadie tomará en serio a nadie que no sea capaz de tomarse el pelo. La muerte y el dinero perderán sus mágicos poderes. Y ni por defunción ni por fortuna se convertirá el canalla en virtuoso caballero.
La comida no será una mercancía, ni la comunicación un negocio, porque la comida y la comunicación son derechos humanos. Nadie morirá de hambre, porque nadie morirá de indigestión. Los niños de la calle no serán tratados como si fueran basura, porque no habrá niños de la calle. Los niños ricos no serán tratados como si fueran dinero, porque no habrá niños ricos. La educación no será el privilegio de quienes puedan pagarla, y la policía no será la maldición de quienes no puedan comprarla. La justicia y la libertad, hermanas siamesas, condenadas a vivir separadas, volverán a juntarse, bien pegaditas, espalda contra espalda. En Argentina, las locas de Plaza de Mayo serán un ejemplo de salud mental, porque ellas se negaron a olvidar en los tiempos de la amnesia obligatoria. La Santa Madre Iglesia corregirá algunas erratas de las tablas de Moisés, y el sexto mandamiento ordenará festejar el cuerpo. La Iglesia también dictará otro mandamiento que se le había olvidado a Dios: amarás a la naturaleza de la que formas parte. Serán reforestados los desiertos del mundo y los desiertos del alma. Los desesperados serán esperados y los perdidos serán encontrados, porque ellos se desesperaron de tanto esperar y ellos se perdieron por tanto buscar. Seremos compatriotas y contemporáneos de todos los que tengan voluntad de belleza y voluntad de justicia, hayan nacido cuando hayan nacido y hayan vivido donde hayan vivido, sin que importe ni un poquito las fronteras del mapa ni del tiempo. Seremos imperfectos, porque la perfección seguirá siendo el aburrido privilegio de los dioses. Pero en este mundo chambón y jodido, seremos capaces de vivir cada día como si fuera el primero y cada noche como si fuera la última. Bueno, ba, ez dakit, ni piti bat emozionatu naz, beti emozionatzen naiz, Escritor y periodista uruguayo. Ahora, orain ez dakit, hau nola kentzen. Ha escrito alguno de... Ba hori, ba... Utopiari buruz askotan, nire ustez utopia oberen definitzen duten horiek dira poetak, ez? Eta, hau, hemen ikusten duzuen esaldi hau ez da galeanoena, baina galeanok beste zinegile baten olerki hau edo esaldi hau erabiltzen zaten duela, utopiak laguntzen digula ibiltzeko, mugitzeko, ez? Duda guztien gainetik. Eta, bueno, niri gaur zer esango dizuet? Gaur, nolabait, ekoizten ari den ideologia berri batetaz hitz egin behar dizuet, ez? Gainera, ambivalentzia edo dikotomia hortatik, gau da, alde batetik, ikasten ari garen ideologia bat, utopia bat dana, baina praktikatzen ari garen, bai, alde batetik, aztertzen ari gara zer gertatzen ari den munduan hibridazio prozesu hortan, eta alde horretatik badakigu ideologia bat dala, eta ideologia bat ez da, ideologia eta utopia ez dira gauza bera, ez? Orduan, horregaitik hasi nahi nuke piti bat konzeptuak lantzen, ideologia, utopia, mitoa eta mentalitatea. Lau konzeptu horiek, ideologia ospetsarreko konzeptua da, dudarik gabe, atzo Albak komentatu zuenean nola, bueno, utopia klasikotik uperria berrietara mugitu garenean, hain zuzen dira garai hortan ideologien bukaera asmatu zuten, ba, Daniel Bell, Ramon Aron, eta bar, ez? Eurentzako, nolabait, sozialismo eta kapitalismoaren arteko talka hori gainditu behar zan, gaindituta zegoen, eta gero etorriko zaigu, ba, nolabait, hogei urte, hogeita hamar urte beranduago, ba, Francis Fukuyama,
esatera historia bukatu dela, ez? Nolabait leia ideologikoen arteko paradigma hori bukatutzat eman behar dugula. Dena den, guk oraindik errebindikatzen ditugu ideologiak, ideologiak existitzen dira. Neoliberalismoa da nolabait bere burua ideologiazat jotzen ez duen ideologiarik potentena munduan dagoena. Baina ideologiak existitzen dira, ez? Horrek daukazue hortzik Letamendiak egindako azkenengo liburua, guk gure ikaslei pasatzen diguna. Aldiz, jendea pentsatzen du hori da noeta, hori da noeta. Eta ez dut ipini dut noeta eta ez Samamés. Askotan esaten dugu Samamésen edo anoetan edo olako futbol zelaina handietan milaka pertsona biltzen direnean ideologia desberdinak biltzen dira. Ez dira feminista asko joango, baina jeltzaleak bai, kristaldemokratak, liberalak, sozialistak, komunistak, anarkistak. Baina hor, biltzen direnean, biltzen dira mentalidade berekoak direlako, ez ideologia berekoak direlako. Ez dira ideologia berekoak, baina mentalidade berekoak bai. Hau da, nolabait, sexua, maitasunaz, diversioak, kirolaz, kulturaz, horretaz, antzerako pentsamoldeak esate dituzte. Eta hori interesantea da. Hemen daukazue Pruden, aspaldiko partez dut ikusten, baina lehengo garaiko Pruden Gartziak askotan gogoratzen dut berak emandako historiako irakastaldi baten, UEUN. Gomendatzen dizuet, larogeta amaikan argitatutako artikulu hau, nun berak esaten du mitoa eta utopia askotan elkarrekin agertzen direla, baina banandu behar ditula. Eta berak hitz egiten du hain zuzen ere, Euskal Herrian, garaia hortan, oso mitikoa zan borroka armatuaren, violentziaren erabila irultzailearen mitoa, eta gero pakearena ere bai, ez? Eta mitoak esaten du berak, gizarte baten dauden kontraesan sozial eta politiko eta kulturalak gainditzeko, errepresentazio lirikoak edo irudiak edo... Eta gainera mitoak ezin dira deskonposatu, ezin dira analizatu. Mitoak dira mitoak eta osotasunean hartu behar dira. Zuri gustatzen bazaizu Bob Marley eta Bob Marley baldin badazu ezako kantaririk onena zuri mitoa bada, horrek ez du esplikaziorik, horrek ez du azalpenik, gustatzen zaizu eta kitxo. Aldiz, utopiak, eta hori da berak esaten duena, utopiak hitzetan azaltzen dira. Utopiak begiratu, aztertu, baloratu, zatikatu, elkarrizketatu, negoziatu, konpartitu egiten dira. Eta azken batean zergaitik, lortzeko posibleak direlako. Hau da, utopiak diseinatzen dituzte representazio posibleak, desiragarriak. Eta hortik abiaturik, nik esango nizuen, zergaitik planteatzen dugu, nire autore referente nahusiak, lehenengo eta benaztu zait. Ekarri dizkizuen liburu sorta bat, hor, ezakit, dozena bat liburu, gai honetaz, jakondu edo ikasi edo eztabaidatu nahi duena. Niretako nire autore favorituenak dira bi hauek, ez? Bata madrildarra, Jorge Reisman, eta bestea franco-brasildarra. Mikel Lowe. Adosago nago nolabait esan da Reismanekin. Reismanek duela hilabete bat atara berri du ekosozialismo deskalzo liburu hau. Lowe-rekin nire lagun handia da, baina Lowe-rekin daukadan problema da ez duela kontutan hartzen feminismoa. Eta hori niretzako utxune handia da. Jorge bai. Jorgek, erakuriko dizuet, Jorgek, Lowe-ren liburuan, Lowe-ek esaten du, como muy bien dice Jorge Reisman, este proyecto, ekosozialismoa, no puede rechazar ningún color del arco iris, ni el rojo del movimiento obrero anticapitalista e igualitario, ni el violeta de las luchas por la liberación de la mujer, ni el blanco de los movimientos no violentos por la paz, ni el negro del antiautoritarismo de los libertarios y de los anarquistas, y menos aún el verde de la lucha por una humanidad justa y libre en un planeta habitable.
Nire ustez, hemen, osea, kolore anistasun honen errebindikazioan dago nolabait gure ekosozialismo feministaren baliotik handiena, ez? Esaten bai jazue, simbolo batek nik asko miresten dut komiki hau. Komiki hau, 80. hamarkadakoa da, hau The Guardian, The Guardian egunkarian atea zan, eta ikusten duzuen ez, hor dago neska aktivista bat, eta askunde ekonomikoaren itxasontxosik idatzen direnak lehenengoa da Reagan, bigarrena da Margaret Thatcher, eta hirugarrena sozialdemokrata bat, Schroeder, horrez, badakizu erain Schroeder dala Gazprom, Sovietar Batasun, bueno, Errusiako gaz enpresaren burua, ez? Ba, nire ustez ekosozialismo feministaren irudia hauxe da, hau da, nola aldatu norabide hori, nola itxaso horreri, hori nola baite Walter Benjamin, bebai, esaten zuen, nola baite gizateriak edo jendarteak hartutako norabide hori, norabide erratu horreri, emergentziako frenoak aplikatu behar genituela, buelta emoteko zeren, bestela, amile giragoaz, ez? Atzo kolapsoaren kontu hori atea zan, nik esango nuke, daukagun krisia, ez da krisi ekologikoa, soilik, daukagun krisia da zibilizazio krisi bat. Atzo bebai komentatu zan nola ekonomia, ba, beste begiekin, beste eskuekin, hau da, beste planteamenduekin aztertu behar dugula, baina niri gustatzen zait beti gogora ekartzea Platonek esaten zuen ekonomia oikos grekeraz da etxea. Eta ekonomia eta ekologia gauza bera dira, etxearen zaintza. Baina Platonek esaten zuen gizakio konfunditzen genuela ekonomia, etxearen zaintza, ekologia, eta krematistika. Krematistika da salerosketak, nolabait kontratuak eta nolabait merkantilismoaren dinamikak. Eta ekonomia beste gauza bada, ez? Aprobetsatzen dut esateko ere bai, konzeptualki ekologismo eta ekologia ez direla berdinak, zientzia eta gizarte mugimendu ez da berdina, eta beti ikaslei beti esaten dut, zuek sozialismoa eta soziologia oso ondo desberditzen dituzu, ez? Ba, sozialismoa eta soziologia baldin badira diferenteak, ekologia eta ekologismoa ere bai. Ere bai. Asuntua da, daukagun krisia ez da bakarrik ekologikoa, ez da bakarrik energetikoa, ez da bakarrik atzo ikusi zen bezala zaintzaren krisia, da ere bai krisi ideologiko bat. Hau da, gaur egun postegiaren sasoi batean sartu gara, nun, ba, bueno, nolabait, gure, nolabait, bueno, Jule Goikoetxeak aurten atea dako liburu hortan, ez, demokraziaren privatizazioa ikusten ari gara, ez, eta horrek, bebai, suposatzen du krisi politiko-ideologiko nagusi bat. Bueno, hor mugitzen gara, guk esaten dugu, ekologistok esaten dugu, hogeita bat garren mendearen hasieran bi krisi ekologikoaren bi aldeak direla, alde batetik krisi klimatikoa, hor daukagu dema izugarrizko importante bat, ekarri dizkizuet argazki batzuk, baina ez dira ikusiko, ez dakiz zergatik, baina bueno. Eta beste alde batetik daukagu krisi energetikoa, hau da, hemen zenba jendek daki zer den petrolearen gailurra edo peak oil? Nork ez daki zer den peak oil? Batzuk ez daki zer den peak oil? Ba, peak oil oso gauza erreza da, eta da ingenieru ipar-amerikar batek Hubertek asmatutako kontu bat. Hau da, zuk petrolio putxu bat zabaltzen duzunean, azten zara, bueno, petrolioa, beti burrokatzen dut honekin, petroleoa ez da produzitzen. Petroleoa erauzi egiten dugu,
petroleoa, petrolearen dimentsio ekonomiko, politiko, finanzieroa izugarri handia da, baina peak oil, esaldi hor, oza, konzeptu horrek esan duena da, jadanik, duela bosei amarrurte, gure amalurra planeta barruan egondako petrolearen erdia baino gehiago konsumitu dugula, erauzi egin dugula, erre egin dugula. Orduan, geratzen zaigu erdia baino gitxiago, eta hemendik aurrera, urrengo hamarkadatan, izango dugu petroleoa bai, baina garestiagoa, zikinagoa, txarragoa, askoz zailagoa topatzeko, horrein ari gara ateatzen petroleoa ba, ozeanoaren erdian 3000 metrotara, eta horrek adierazten du, nolabait, energia, petroleoaren energia, ikatzaren energia, uranioaren energia, gaz naturalaren energia, gero eta gutxiago izango dugula. Horrek ez du, nolabait, ba, hori, horrek markatzen duela norabide, norabide berri bat, ez? Norabide berri bat, hau da, guk esaten dugu transizio energetiko baten barnean gaude sarturik, baina goaz, transizio energetikoak existitu dira, ba, neolitikotik ona, hiru lau, ez? Ba, biomasatik pasatu ginen ikatza, ikatza erabiltzera, modu industrialean, ikatzatik pasatu ginen petroleora, petroleoa gero kombinatu dugu uranioarekin, baina orain goaz, urrengo urratza da, urratz energetiko askoz eskasagoa. Hau da, energiaren disponibilitatea gero eta ez dut modu apokaliptikoan hitz egin nahi, baina gure urrengo, gure seme alabek ezagutuko duten mundu energetikoa oso diferentea izango da, ez? Ez, energia berriztagarriak, bai, energia berriztagarriek dauzkate arazo batzuk petroleoak ez daukana. Eta, bueno, horretaz ez naz luzatuko nahi baldin bauzue gero ez tabaidan egingo du. Hau edira, ikusten ez diren argazkiak, lehen esan dizuet, guretzat ekosozialismo feminista da tresna ideologiko bat eta ere bai utopia bat, ez? Alde batetik, sozialismo errealaren, stalinismoaren bidea ezagutu ditugu, horiek ez ditugu nahi, hori ez da gure sozialismoa. Baina, berdintasun, hori Jorge Reismanek esaten duen, igual libertad, ez? Berdintasun, askatasun, oza, ezin bi galeanok esan du olerkian justizia eta askatasuna ezin direla, ba, nik esango nuke, bueno, berdintasuna eta askatasuna ezin dira banandu, guretzako ezin dira esan bata ala bestea, hori, eta, bueno, ikusten dugu, horren errebindikazioan, atzo eduk hitz egin zigun, ba, nolabait foru sozial mundialen, bueno, leloen garapen horren inguruan, baina, bueno, beste mundu posible hori diseinatzen ari da, nolabait munduko abotz askorekin, ez? Eta, zergaitik hiru eta ez gehiago, bueno, gure ustez, orain mugitzen ari garen transizio energetiko, transizio ekologiko horretan, hiru parametro oso kontutan hartu beharrekoa dira. Bata, sustengarritasuna. Hau da, sustengarritasuna ez da baldintza bat eman, ez, edo mundu, edo amalurra sustengatzen dugu, edo mantentzen dugu, edo posible egiten dugu bizitzai iraunkor egitea edo kale egingo dugu. Hau da, sustengarritasuna da ezinbesteko baldintza. Bigarrena, justizia soziala. Ezin dugu pentsatu mudu, hau da, ekoautoritarismoa, ekofasismoa posiblea da. Gainera, esango dut, ez bakarri fasismoa eskumatik, ekoautoritarismoa eskerretik bebai posible da. Eta ezagutu dugu esperientzia estalinista, nik uste dut nahiko aderazgarri izan dela, ez? Sovietar Batasunean edo beste herrialde sozialistetan egondan mespresua naturarekiko, egondan nolabait ba, nigo goratzen dut, beti ipintzen dut adibide hori, ez? Lehenengo
nazio batuek egin zuten lehenengo bilera ekologista edo ekologiaren gainean izan zen 1972an Estocolmon, Man and Biosphere. Eta hor, Sovietar Batasuneko ordezkariak argi eta garbi izan zuen, krisi ekologikoa da zue kapitalistok daukazuen problema. Guk, herrialde sozialistetan, ez daukagu arazo ekologikorik. Guk badauzkagu tresna egokiak krisi ekologikoa gainditzeko. Sozialismoa eta partidoa. Eta lasi, joan zan. Eta gero etorri zan Txernobil, gero etorri zan Araleko itxasoaren krisia, gero etorri dira, etorri direnak, ez? Alde horretatik, bueno, pentsatzen dugu, sustengarritasuna, irankortasuna, jasangarritasuna, justizia soziala eta bide demokratikoak martzan jartzea, horiek hirurak ezinbestekoa direla. Eta horretan, ba nolabait, hiru komponente horiek ekologikoak, langileriarenak, sindikalak, sozialistak, anarkistak, eta baita ere, feminismotik datorrena uztartu behar direla. Eta horre bine zuet, Pampin Rusia roiek, zer, claro, asuntoa da nor sartzen dan noren barruan, ez? Eta nola uztartzen diren. Ekarri bine zuet hor, kuriosoa da, Silvia Federicik ez zuen nahi, liburu hontan bere aurpegia ipintea, ez? Badakizu, ez? Liburu hauen bilduman, bueno, emakume desberdinen aurpegia ipintzeko zan, eta Silviak esan zuen ez ez. Eta ipini zuten argazkian irudi hau, baina Silvia Federici ekarri dut gogora esateko, Silviak esaten du momentu hontan, ekosozialismo feministaren espresioak, adierazpenak badaude, eta Latinoamerikara baldin bagoaz, edo Indiara baldin bagoaz, edo Afrikara baldin bagoaz, ikusiko ditugu emakumeak ari direla berdintasun soziala, sustengarritasuna, amalurraren defentsa, eta euren eskubide, emakumeen eskubide horiek jorratzen, ez? Alde horretatik, nolabait, esango nuke lehen esan duten bezala, badala, ekosozialismo feminista badala errealidade bat nolabait praktikatzen ari dana munduko hainbat lekutan, ez? Sozialismoaren gaia klasean ematen dugunean, beti pintzen dute eskema hau, atzo sozialista utopikoi buruz, kritikak esan ziren, nik pentsatzen dut sozialista utopikoek sozialismoaren astarna modernoak martxan ipini zituztela, Proudhon anarkismoan jartzen da, baina, hor egon daiteke, San Simon, Fourier, egia da, Fourierren falansterioak nahiko zientifikoak izan behar ziren, eta horretaz hitz egin dezakegu luze, baina eurek egindako esperimentu horiek, nire ustez, kapitalismoaren aurrean egindako lehenengo saioa izan zen. Egia da, gero, etorri diren saio guzti horiek, hemen eskinean daukazue sandinismoa. Sandinismoa oso saio importantea izan zen. Eta guk gure garaian ezagutu genuen iraultza oso eredugarria izan zen. Eta atzo hitz egin genuen Daniel Ortegari buruz. Eta badakigu orain sandinismoa zen olako krisian dagoen. Eta eskerrak ezin du hori ukatu. Orduan, nolabait, sozialismotik hartu behar dugu, nolabait esan da, fruitu onak eta fruitu ez onak. Sozialismoan egondako esperientzia, eskorrak, esperientzia negargarriak alboratu behar ditugu. Hori alde batetik. Baina feminismoan berdin. Pasan egunean, eukide duen eztabaida bat gure ikasle batekin, zera berak esaten zuen, nolabait, feminismoaren genealogia, ez dago feminismoaren genealogia bat, ez dago feminismo bat, daude feminismo asko. Osa, Hillary Clintonek representatzen duen feminismoa, ez da gure feminismoa. Feminismo burguesa, feminismo liberala, feminismo sozialista, feminismo radikala,
emakume beltzen feminismoa, dira feminismo diferenteak eta batzutan kontraesaleak, eta onartu behar dugu, emakume guztiak ez direla bardinak, emakume guztiak ez direla berdin zapalduak, nik urtero egiten dute ariketa bat klasean oso interesgarria dana, ez? Konparatzen ditugu, Estatu Batuetako mediku zirujano bat, familia on baten bizidana, eta dituen problemak bere lanean, bere ospitalean, bere familiarekin, eta dituen beldurrak kaletik gauaz ibilteko. Eta konparatzen dugu bere etxean, bere umen zaintzan dagoen Latinoamerikako errefusiatu politiko baten egoeraz, eta gero Afrikako neska gazte baten, nekazari baten egoera. Hiru emakume horiek, esaten du Roberta, Roberta Gardnerrek bere liburuan hartutako ariketa bada, esaten du, hiru emakume horiek zapalduta daude? Bai, berdin zapalduta daude. Elkarrekin egon daitezke mugimendu feminista berdinean. Zentzu aldu hirurek burruka edo aliantzak egitea? Bueno, nire ustez hori horrela, eta ekologismoan berdin. Ekologismoan berdin, hau da, ekologismoan dauzagu ekosozialistak direnak, edo ekoanarkistak direnak, hau da, kapitalismoaren logika burrukatzen duten horiek, eta beste batzuk ez. Ni poz handia, irakurri nuen, joan den urtean, Juantxu López Uralde Donostiarra, izan da Greenpeaceko zuzendaria urte askotan, eta pasaren urtean, orain dago parlamentuan, Podemosekoekin, bueno, ekookoa da, eta esaten zuen pasaren urtean prentsan, krisi klimatikoaren erredu nagusia kapitalismoa da. Eta nik esaten duen, jode, Juantxo, por fin, kapitalismoa, ulertu dugu kapitalismoa bere eredu sozioekonomiko horrekin, sortzen duen problematika dela klima aldaketa. Hau da, klima aldaketa ez da zerutik etortzen den problematika bat. Eta hori entzutea, Naomi Klein, gauza berak esaten du, bere azkenengo liburuan, ez? Orduan, ekologismoan ere bai, ditugu ekologista ideologikoki oso desberdinak direnak, hor daukazue, ba, nolabait, korronte desberdinak, eta korronte hoien arteko aliantzak, eta nolabait planteamendu bateragarriak existitzen da, edo ez. Zer esan nahi dut honekin, ba, adibidez, gure ustez, ekofeminismo, ekosozialismo feministaren indartzerako, Jorge Reismanek esaten du, bi korronte ideologiko nagusi bildu behar direla bere problema guztiekin. Bat ekofeminismoa, na? Hor da gazue neskato horiek, horiek dira txipko mugimendua Indian, deforestazio planak egiten zirenean, emakumeek besarkatzen zituzten zuhaitzak defendatzeko. Eta txiko mugimenduek irabazi zuen, bandana zibak, hain zuzen ere, egin zuen famatua munduan zehar mugimendu hau, ez? Baina, ekofeminismoan ere bai, korronte desberdinak ditugu. Eta korronte batzuk, atzo, usurik esaten zuen bezala, ez? Zaintzaren planteamenduetan, planteamendu desberdinekin mugitzen gara, eta batzuetan ikusten dugu, nolabait, arrisku esentzialistak. Badaude, ekofeminismoan korronte batzuk, esaten dutela, emakumeak batez ere ama gara. Eta ama lurra bezala, zapaldua izaten gara, eta batzuk esaten dute, ez, emakumeak ama izateaz aparte, bagara gauza desberdinak. Eta ez edo eskubidea ditugu, amatasunaz aparte, beste funtzio sozialak eta politikoak egiteko, ez? Orduan, zer esan nahi dut honekin? Ba, nolabait, ekofeminismo eta ekosozialismaren barneko eztabaidatan oraindik argitzeke daudela puntu asko. Adibide bat, teknologiana. Alicia Puleo, Baiolideko Unibertsitateko irakasleak esaten du, emakumeek ezin dutela baztertu modernitatearekin etorritako aldaketa teknologiko askatzaileak. Eta guk bebai askotan esaten dugu, ez? Gure amomek, adibidez, arropa garbiketan izan dako izurdiak, eta
garbigailuek, nik horatzen dut, Susana, zube bai, Kuban, egon ginenean, Kubako komunidade txiki batean, nun elektrizitaterik ez zegoen, eta nolabait ari ziren energia berriztagarriekin euren kontuak asetzen, eztabaida olako gaur bezalako kopuruaz, berroge eta marlagunen arteko asamblada baten, esaten genuen, bueno, zer behar duzue, udaletzeak zer ekarriko dizue horrengoan, garbigailuak ala izozkailuek, gizonezkoek izozkailuek nahi zituzten, emakumezkoek garbigailuak. Zergaitik, ba nolabait, etxeko funtzionamenduan batzuek eta besteen nolabait behar izanak desberdina zirelako, ez? Orduan, problema da, teknologiaren erabila nolakoa da. Badaude, eta hori da nolabait, Jorge Reismanek askotan kritikatzen duen, eta liburu honetan nolabait hartzen duen norabide kritikoa da, ez erori teknolatrian. Teknologiak behar ditugu, teknologia berriak erabili behar ditugu, baina teknologia ez da irtenbidea. Irtenbide teknologikoak ez gaituzte aterako krisi ekologikotik edo krisi sozialetik. Orduan, ekomodernismo edo aceleracionismo horrek, bueno, batzuen ustez hori da etorkizuna, ez? Nolabait, bueno, kapitalismoa oso malgua da, eta kapitalismoak, kapitalismo berdeak, ekonomia berdeak, ba, ekarriko digu krisi ekologiko eta nolabait zaintzaren krisiaren gaineko soluzio bideak. Bueno, nik uste dut hori eztabaidatu behar dugula. Egin nahi nuen ariketa bat, baina ez dakit garaiz gauden. Bueno, hau dira aldizkari ekosozialistak. Proposatu nahi dizuet hemen, eza, paper bana, banandu, mesedez, eta bakoitzak galeza da paper bat, berbeatzen dutena, hau da, sozialismoa, komida ekologismoa, eta hau da, feminismoa. Vale, bakoitzak galeza da bat, nahi duen, tokatzen zaio. Eta paperea, mesedez, bakoitzak galeza da paper bat, eta paper berdea dutenak, edo hartu dutenak, oie dira bat, paper berdea hartu dutenak dira bat. Eta oiek, paperean, alba dute idatzi dezatela bi gauza. Bata, ekologismoak, sozialismoarekin bat egiten duenean, non dago, aliantza horren alderdi positiboa, eta zeintzu diran, aulesia zeintzu dira problema. Hau da, nolabait, aldebiko txampon edo moneta bat bezala, ekologismoa biltzen baldin bada sozialismoarekin, horrek ekarriko ditu indartze batzuk, baina bebai, seguro aski, aulesi batzuk. Eta hori da, nolabait, nik aldetu nahi dizuedan. Zuek zelan ikusten duzue, hau da, jarri zaitezte ekologista, feminista, edo sozialista, anarkista, baten pertsonean. Ez? Eta berde koloreko papera dutenak mesedez pentsatu. Ekologista, baltzen baldin badira sozialistekin, non daude abantailak eta non daude eragozpenak. Eta biltzen baldin badira feministekin, berdin, non daude alde onak eta nun daude alde txarrak. Paper gorria edo laranja duzuenok, berdin, sozialistak, anarkistak, ezkertiarra zarete, eta alde horretatik ekologistekin bat egiten duzuenean, zer dago positibo. Eta ekologistekin biltzen zaretenean, zer dago negar. Sindikalista batek, berdeekin, ekologistekin batzen danean, zer irabazten du, zer irabaz lezake, eta zer galdu. Eta feministekin berdin. Eta hirugarrena,
ba, emakume feminista baten perspektibatik, mugimendu feministaten perspektibatik, feministek bezarkatzen dutenean ekologismoa zer irabazten dute eta zer galtzeko arriskuan jartzen. Hori da, eskatu nahi dizuena. Oso gauza, hau da, bururatzen zaizuena, ados? Ba, bien bitartean, pentsatzen ari zaren bitartean, irakurriko dizuet aldizkari italianoetatik, ateatako olerki bat, eta horrekin gaurko saioa nik nire partetik bukatutzat emango nuke, ez? Kui eora, hemen eta orain, garai bat izateari utzi dion garai baten seme alaba gara, baina ez dugu beste bat sortzeko beharrik. Duela 100 urte sortu ziren zibilizazioaren semeak eta alaba gara, eta izarren irautza betetzea nahi dugu, soilik. Gezurrez beteriko munduaren seme alaba gara, eta bere kontra egia esatea ez da nahikoa. Egia bizi behar dugu guk. Irautza galdu guztien seme alaba gara, hauxe da gure erloju bakarra, porrotorrek ez baikaitu ikaratzen. Bere denboraz preso den garai batean bizi gara, irterari gabeko ranaldi batean. Heldua gara eta ez dugu lekurik, leku batez ulertzen dana. Horregaitik, bizitzea eta bizitzeko leku bat izatea da gure iraultzaren infinitoa. Itzulia ematen, hondakinak ikusten ditugu, eta aurrera begiratzen hondakinak ikusten ditugu. Orainaldi hau, ateaz beterik barraiaturik baitago, amets ospinduen hondakinez eginda, poliziaren eskutuaz, irudi berberak etengabe proiektatzen duten plasma pantailekin. Existitzen ez den etorkizun bat, leku bat ez dana. Ateek hemen gobernatzen duen ezereza babesten dute. Utopiaren helburua da elkarbizitzeko ohituraturik gauden hori, eta horregaitik dena eztabaidatu behar da, hemen eta orain. Horregaitik badakigu ezer ez digutela emango, ez badugu guk gogorarazten. Hemen eta orain. Orainaldi honetatik irtera bakarra da vertikalki ibiltzen duguna, gorantz eta berantz. Ahotsak datozigun lekutik, datozenak eta jadanik egon direnak. Bizitza eta heriotza askatzea, garaituak errebindikatzea, nihilismo garaitzea da egin behar ezina eta aukera bakarra. Orainean egon, orainaren aurka. Eta toki bakarra eta denbora bakarra guzti horrentzat, guretzat itxaropena eta urrekalmendurik gabeko seme alabentzat da. Hemen eta orain. Bakoitza berriro jaiotzen ari denean, zure ondoan eta zurean eta zurean eta zure ondoan ere, sakrifikatutako egien munduak, suntzituta izan merezi duen gezurrezko mundu honen barnean, egun martxan doana. Beste denborarik ez dago. Ez dago beste lekurik, ez dago egirik, gu geu garena baizik. Datorren denbora eta lekua naiz, datorrena, hortxe bertan datorrena, orain, zu zauden lekuan, nire ondoan, gu gaude soilik. Hemen eta orain. Eskerrik asko. Bueno, ba, orain zuen txanda da. Zer idatzi duzuen? A ber, ze abantaiak eta ze eragozpenak ditu feminismoak ezkerreko sindikalistekin biltzen danean? Zer irabazten dute ekologistek sindikalistekin biltzen direnean? Ze arriskuak izan dezakete? Sindikalistek, langile sozialista, anarkista, komunistak, feministekin bat egiten dutenean, zer irabaz dezakete eta zer galdu? Haber, usur izuku, horretaz, atzeu planteatzen zen duen, Ez nik ekologismoarekin pentsatu. Bale, eta zer? Nik ikumendat limiten jarri egitea. Bai. Eta hortik bizitza hon bat ere ikitzeko, eta hortik bizitza hon bat zer den ere eki aldogula, ez? Baina limiten jabe izatea garrantzitsua da. Ba, hori da gauza oso importante, ba. Eta horren zer ikusten du teknologia edo teknolatriarekin. Mugak. Hori ekofeminismoak
lehenengo lerroan ipinten duen muga ditugu, ezin dugu nahi duguna egin. Eta, bueno, hori mugarena hori oso gauza, oza, iruditzen zait oso importantea dela mugak, ditugun mugak gogoratzea, ez? Zer gehiago? Nik gehituko nuke pixkate hildo hortatik gorputza, ez? Feminismotik nolabait gorputzaren dimentsio politikoa aintzate hartzeko, bueno, saiakera itzen dugu, baina gorputza lurraldea eta lurraren defentsa artikulatzeko nolabait almena ematen diula ikuspegi edo elkarlotura honek ekologismoa eta feminismoaren artekoak. Ta gero gehituko nuke positiboa ere guretzat botere harremanak, ez? Jendartean ditugun herritarren arteko botere harremanak gainditzea ezinbestekoa da beste jendarte eredu bate sortze biden. Eta jendarteko botere harremanez gain gure ingurumenarekin, gure inguruarekin ditugun botere harremanak gainditzeko ere aukera eskaintzen diola. Hau da, ikuspegian, nik uste dut feminismotik ere hau badela erronka bat, eta Euskal Herrin mugimendu feministan behintzat azkeneko urteetan gorputza lurraldea eta lurraren arteko defentsa artikulatzeko borroka hortan badaudela esperientziak ere esango nuke. Euskal Herriko Emakume Mundu Martxan adibidez, bada artikulazio bide bat ikuspegi hortan lanen ari gana, eta bueno, nik egia esan alde positibo gehi ikusteizkiot negatiboa baino, eta negatibotan igual batzutan diluitzeko ikuspegietan igual galtzeko edo ez hainbeste definitzeko aukera hori edo izan dezakela, iruditzen zait. Baldago norbait alde negatiboak ikustarazi nahi dituena. Edo denak ikusten duzue ezkontza hau oso positiboa dela. Ez dago arriskurik, ez dago kontraesanik, ez dago esperientzia txarrik. Emakumeak, feminismoak, esperientzia oso txarrak izan ditu sozialistekin. Edo ez. Ni gogoratzen dut Deustuko zubian, Deustuko Unibertsitatean ikasten genuela, orain Gloriarekin batzo komentatu nuen, eta nire lagun mugimendu MKko, mugimendu komunistako neska batekin, ez, iraultza sozialista gertau eskero, gero etorriko da emakumeen askapena. Hori faltzukeri bat izan da, guztiz. Hori izan da, faltzukeri bat, Kuban, Txinan, Argelian eta Sovietar Batasunean. Hori faltzua izan da, ez da horrela izan. Orduan, feminismoak badu bere esperientzia esateko, abertzen nolako aliantzak egite ditugu, ez? Eta, aber, alde positiboak edo negatiboak zuek nahi dituzuena. Bera, norbait gehiago animatzen da. Ez duzu ikusten adibidez kontraesana ekologistek planteatzen dituzten naturarekiko zaintzak eta gizakion premiak adibidez horrein imigrazioa lataz dala, ez? Zer da importantea? Bermen dago bego. Zer da importanteagoa? Etorkinei zea, arreta eman eta defendatu edo hori, errauskailuaren kontra altzatu. Hori kontraesalea izan daiteke, naturaren defentza eta gizakion defentza, edo etorkinen defentza, edo bateragarria dira. Bai. Bai, gure duzun, bai. Ba ez zen, berdesa joan zen, ekologia eta sozialismoa uztartzean, alde honetan aterabide ekologikoak balio du, gehiengoak bereganatzen badu. Nahi dut, aztarna ekologikoa gutxi batzuri uzten bazaio hobetzen, orokorra behar dela ikusi planetak 7 miliarden
kontu behar dugulako atxiki, ez? Hori zen, logan, ustartzea bi erronka horiek, ba, baiko ikusten, eta aldiz, ba, zailtasunetan zen, ba, jendeak aterabide ekologikoak urrun ikusten ditu, edo epe laburreko uko, edo oztopo batzu bezala ikusten ere. Dago dan, ba, etorkinen, etorrerakin, eta olako gaietan ba, ikusten da, edo ohitura batzurekin, edo petrolioaren dependientziarekin den ba, egoerak egiten du, ba, oso zaila dela, arlo hietan, ba, aldaketen aitzinan emaitera, ba, eguneko egoerari espanin badatera bide zehaz bat emaiten. Ba, eskerrik asko, Xabier. Zuek planteatu du, adibidez, mugen edo limiten agarpena. Orain, Latinoamerikan, azkenengo hamarkadan, hamabost, hogei urtetan emandako esperientzia, gobernu progresista, gobernu ezkertiaren esperientziaekin, hor ageri da, nolabait, agenda adostasun imposiblea. Extractivismoak jarraitu behar du, dio García Linera jaunak, extractivismoak lareun urte egon danez, horrein ezin da egun batetik beste. Eta hor dago epeen problematika hori, zer da? Eta indigenek, eta emakumeek, eta ekologistek esate dute ez, extractivismo gehiagorik ez dugu nahi. Eta gobernu euskaltzareak esate dute, baina petrolioa behar dugu, gazatea behar dugu, arto transgenikoa hori landu behar dugu, brizial izateko. Eta hor dago nolabait, agenda ustartze ezkertiarrak, populistak, eta komunidaden arteko talka izugarri handia. Eta hori nola gainditu. Nola esan Evo Morales, bai, zi. Momentu honetan munduan, 2005 eztabaida gatazka ekologikoa daudela. Atras de justizia ambiental, horri hortan azaltzen dira, ez dago gunean atua, eta hor konfliktu daude leku guztietan, leku guztietan konfliktua. Eta feminismo dela eta nik uste dut klasekin, langilearekin ustartu inber dela. Nire esperintzia izan da, ja jubilatua no, bost emakume jefa izan ditut, eta bosta bezen aintxarrak. Zeratik, ba, be pentsamen dela burgesa delako. Eta plantean eta ekintza guztia burgesa dira. Eta hor lantokian inpernazen horiekin. Eta hori da, klaseko langileriako ustartin bedala, bai ekologia, bai sozialismoa, eta bai feminismoa. Norbaite gehiago nahi baldin badu, hori zuen zanda da. Gero batuko ditut papelak, eta eramango ditut, eta egingo dut etxeko lanak. Baina orain zuen aukera da, ez dela Loreana. Ordua da, ez? Bai, nik ez da izan jarri deten, Feminismo ekologiarekin lotzeko, bo, nik uste gai oso potoloak diela, eta feminismoaren baitan egia da, feminismo asko dagoela, eta feminismoak behar bada jokatzen dula, bueno, bi modutara edo modu gehiagotara, ez da, baina badagoela nola baite, oinarrizko batura baten elkartu gaitezken emakume guztiak, badagoelako menperakuntza mota bat, oso genero eta oso, esango nuke oso jaiotzez jartzen zaitu, no, hori partekatu dezakezuna, eta edo da horrekin zer egiten duzun, edo noraino iritsi zaitezken, feminista liberal bat zaren, eta beraz, sistema neori liberalean nahi duzune soluzionatu hori, edo feminismo intersekzionalak adibidez, nolaritan bide bat egiten, ba, problematika diferenteak feminismora ekarriz. Nola baita identifikatuz, kulturala, kolonialismoa, linguistikoa, ekologikoa. Eta, segurezki, ingo bagenu, eta hipotesi bada, baina ala izango da, ekologiaren, esplotazioaren, biktima, nortzu dien biktima larrienak, esango dugu, segurezki emakumeak izango dira. Pobretasuna ere, emakumeen gain erortzen dalako neurri handi batean. Ez da, hoi ez die kasualidadeak, baizik eta hor badagoelako berantz jotzen duen, menperakuntza mota askoren uztarketa bat, ez da? Bai, hor dago. Osa, koherentziaren terminoetan ekologia eta feminismoa lotuta joan beharreko kontu badia, baldin eta begira da hori barin baduzu. Ja, baina intersezionalitate hortan,
nik esango nuke, faktore guztiek ez dute importantzia berdina. Hau da, zu emakumea zara, gaztea zara, zarra zara, langilea zara, edo enpresarioa zara. Zuria zara, edo ez zara, euskalduna zara, edo inglesa. Hau da, hor daude faktore, baina faktore horiek, denek ez dute berdin agintzen, ez dute berdin. Da, nola baita esan da, zapalkuntzak ez dira berdinak, bateragarria dira, ustartzen dira, baina esango nuke importantzia edo garrantzi diferentekoak direla. Eta segun non manifestatzen diren eta ze urgentzia daukagun, gauza batzuk eta besteak ez dira berdinak. Esan nahi du, ondo esateko. Oso komplejua da asuntua nire ustez, baina indigenak, adibidez, indigenen artean ere bai, emakumen zapalkuntza hori ematen da. Eta ikusten dugu, eta batzuta, no, baina, eta olako erlatibismo kultural bat, eske indigena dira, edo, bueno, eske afrikarra dira. Ez. Ez. Badaude nolabai zapalkuntza modu batzuk, unibertsalak direnak, eta ezin dira erlatibizatu, ez. Orduan, nire ustez, etengabean, probatu behar dugu, aliantza hoiek, justizia sozialarenak, demokraziarenak, zapalkuntzaren kontrakoak, bai ekologismotik, bai sindikalgintzatik, bai sozialismo edo anarkismoren bidetik eta baita ere feminismotik ustartzen eta probatzen. Mm-hmm. Baina ez dago errezeta magikorik. Ez dago. Ez Euskal Herrian eta ez inun. Orduan, da hori, ibiltzea. Erakusten badaudela bide alternatiboan, baina hori, atzo Zornotzako garbitzaileak esaten zuen, ez? Ezina, ekinez, egina. Ba, hori da gure utopia, ez? Iñaki? Bai. Bai. Eta nolako izan da elkarrera gin hori? Hemen Euskal Herrian dudari gabe. Nik esango nuke. Ez dakit dakizuen, otzailean egin ziren Bilbon genero eta energia jardunaldi batzuk, eta egon ziren 150 emakume bilduta. Ez, energia alorrean dagoen eztabaida hori oso importantea. Energiaren alorrean, energiaren pobrezian adibidez, gehien, pariatzen dutenak emakumea dira. Horretik. Eta gehien molestatzen direnak eta enpresen aurrean eta instituzioen aurrean mugitzen direna pobrezia energetiko horren kontra emakumea dira. Orduan, ekologismoak nik uste asko aldatu du. Asko aldatu behar du. Eta aldatu du lehenengo munduan, hemen, eta beste, a ber, agian Afrikan eta Latinoamerikan ere bai, atzo irakurri nuen hemen, Hugo Blanco Peruko lider sindikal horren, izan ez, eske, guk Peruko indigenak edo Peruko komunitate ekologista deitzen badiego, esan dugu, ba, alde mendik, zer da ekologista, ez dut ulertzen konzeptualizazio hori, baina amarluraren defentzan diardute aspaldiko partez. Orduan, hori da, zelan da, Joan Martínez Alierrek esaten duena, pobren ekologismoa, ez? Pobre, ez dute bere burua ekologista zatzotzen, baina naturaren defentzan eta maluraren defentzan diarrute aspaldiko partez. Eta aldatu, nik usteot, Silvia Federicik esaten duen bezala, emakumeen perspektibak eta emakumeen parte hartzea eta emakumeen nolabait markadutako burruka berriek, nik uste dut, adibidez emakumen, aipatu duzu, emakumen mundu martxak, horrek ekologismoari astindu importante bat eman dio. Nik uste dut, naiz eta gero esaten dut berriz, ekofeminismoaren barnean korronte ideologiko desberdinak izan. Eta egon, hori ekologismoan bezala eta sozialismoan bezala. Baina dudarik gabe, bai, oza, egon da, nik uste dut, irautze prozesu importante bat, ekologismo
nik uste dut, bai ipar mendebaldean eta baita ere Latinoamerikan, leku guztietan. Ba, justakit, ba, adibide bat gure dozu, ba, errekaleor, daukazu, adibide bat, nun feminismoa eta ekologismoa uztartzen diren, adibide txikia da, bai, komunidade, 150 persona, bai, baina oso eredugarria.